Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, errosario santua, oinazezko gertakariak egizko gertakaria, Jesusen otoitza Jesemaniko baratzean. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erregioa, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin bedinkatua zeratu alde guztien artean, eta bedinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin bedinkatua zeratu alde guztien artean, eta bedinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin bedinkatua zeratu alde guztien artean, eta bedinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin bedinkatua zeratu alde guztien artean, eta bedinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin bedinkatua zeratu alde guztien artean, eta bedinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin bedinkatua zeratu alde guztien artean, eta bedinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin bedinkatua zeratu alde guztien artean, eta bedinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin bedinkatua zeratu alde guztien artean, eta bedinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin bedinkatua zeratu alde guztien artean, eta bedinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Aintzaitari eta semeari eta espiritu santuari, graziazko eta rokizko ama gordeta zaindu behitzazu orain eta gure eriotzako orduan. Bigarren gertakaria, Jesus zigorkatua, gure aita. Emai guzu gaur egunotako ogia barkatu gure zorrak, guk ere gure zortunei barkatzen diegun ezkero, eta ez gu tentaldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Santa Maria Jaungoikoaren ama erregutu ezazu gu pekatarien alde orain eta gure eriotzako orduan, amen. Santa Maria Jaungoikoaren ama erregutu ezazu gu pekatarien alde orain eta gure eriotzako orduan, amen. Santa Maria Jaungoikoaren ama erregutu ezazu gu pekatarien alde orain eta gure eriotzako orduan, amen. Santa Maria Jaungoikoaren ama erregutu ezazu gu pekatarien alde orain eta gure eriotzako orduan, amen. Santa Maria Jaungoikoaren ama erregutu ezazu gu pekatarien alde orain eta gure eriotzako orduan, amen.
jaingoikoaren ama erregutu ezazugu pekatarien alde orain eta gure heriotzako orduan. Amen. Santa Maria jaingoikoaren ama erregutu ezazugu pekatarien alde orain eta gure heriotzako orduan. Amen. Aintza Santa Maria jaingoikoaren ama erregutu ezazugu pekatarien alde orain eta gure heriotzako orduan. Amen. Hasieran izan bezala orain eta beti gizalditak gizaldietan. Amen. Graziazko eta robizko ama gorde eta zendu gaitzazu orain eta gure heriotzako orduan. Hirugarren gertakaria. Jesus arantzaz koroitua. Gure itazeruetan zerana santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua. Egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin bedeinkatua zera zo Andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin bedeinkatua zera zo Andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin bedeinkatua zera zo Andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin bedeinkatua zera zo Andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin bedeinkatua zera zo Andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin bedeinkatua zera zo Andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin bedeinkatua zera zo Andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin bedeinkatua zera zo Andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin bedeinkatua zera zo Andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin bedeinkatua zera zo Andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Aintza itari eta semeari eta espiritu santuari. Graziazko eta robizko ama gorde eta zaindu gaitzazu orain eta gure heriotzako orduan. Laugarren gertakaria. Jesus gurutzea bizkar gainean kalbariorako bidean. Gure ira emain duzu gaur egun ontako ogia barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegu ezkero, eta ez guten tandian aman baina atera gaitzazu gaitzetik. Santa Maria jaingoikoaren ama erregutu ezazugu pekatarien alde orain eta gure heriotzako orduan. Amen. Santa Maria jaingoikoaren ama erregutu ezazugu pekatarien alde orain eta gure heriotzako orduan. Amen. Santa Maria jaingoikoaren ama erregutu ezazugu pekatarien alde orain eta gure heriotzako orduan. Amen. Santa Maria jaingoikoaren ama erregutu ezazugu pekatarien alde orain eta gure heriotzako orduan. Amen.
Santa Maria Jainkoikoren ama erregutu ezazugu pekatarien alde orain eta gure bihotzako orduan. Amen. Santa Maria Jainkoikoren ama erregutu ezazugu pekatarien alde orain eta gure bihotzako orduan. Amen. Santa Maria Jainkoikoren ama erregutu ezazugu pekatarien alde orain eta gure bihotzako orduan. Amen. Santa Maria Jainkoikoren ama erregutu ezazugu pekatarien alde orain eta gure bihotzako orduan. Amen. Aintza Santa Maria Jainkoikoren ama erregutu ezazugu pekatarien alde orain eta gure bihotzako orduan. Amen. Hasieran izan bezala orain eta betik izaldita izaldietan. Amen. Graziazko eta rotuzko ama gorde eta zaindu gaitzazu orain eta gure bihotzako orduan. Bosgarren gertakaria Jesusen bihotzak gurutzean. Gure eta zeruetan zerana santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean. Agur Maria, grazia zetea jauna da zurekin bereikatu da zera zu Andre guztien artean eta bereikatu da zure sabeleko frutua. Jesus. Agur Maria, grazia zetea jauna da zurekin bereikatu da zera zu Andre guztien artean eta bereikatu da zure sabeleko frutua. Jesus. Agur Maria, grazia zetea jauna da zurekin bereikatu da zera zu Andre guztien artean eta bereikatu da zure sabeleko frutua. Jesus. Agur Maria, grazia zetea jauna da zurekin bereikatu da zera zu Andre guztien artean eta bereikatu da zure sabeleko frutua. Jesus. Agur Maria, grazia zetea jauna da zurekin bereikatu da zera zu Andre guztien artean eta bereikatu da zure sabeleko frutua. Jesus. Agur Maria, grazia zetea jauna da zurekin bereikatu da zera zu Andre guztien artean eta bereikatu da zure sabeleko frutua. Jesus. Agur Maria, grazia zetea jauna da zurekin bereikatu da zera zu Andre guztien artean eta bereikatu da zure sabeleko frutua. Jesus. Agur Maria, grazia zetea jauna da zurekin bereikatu da zera zu Andre guztien artean eta bereikatu da zure sabeleko frutua. Jesus. Agur Maria, grazia zetea jauna da zurekin bereikatu da zera zu Andre guztien artean eta bereikatu da zure sabeleko frutua. Jesus. Agur Maria, grazia zetea jauna da zurekin bereikatu da zera zu Andre guztien artean eta bereikatu da zure sabeleko frutua. Jesus. Aintzaitari eta semeari eta Espiritu Santuari. Graziazko eta rotuzko ama gorde zaindu ditzazu orain eta gure bihotzako orduan. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Miguel.